jaialdiko bigarren egunean goiz-goizetik Bilboko kaleetan ibili gara, gure aldarrikapenak oihukatzen. Ostean, alderdi politikoekin urgentziazko bilera egin dugu, LABek eskatua. Bigarren greba egun honetan, instituzioak interpelatu ditugu ratio proposamen konkretu batekin. Haiek mugitu arte ez gara geldituko. Gora langileon borroka! Gora! Balsenekien Bizkaiko egoitzetako langileak itxialdi bat egiten ari garela Atxuriko Elizan lan baldintza hobeak exigitzeko. Egoera jasanezina da. Langile bakoitzeko egoiliar kopuru onargarria eskatzen dugu, zerbitzu eta baldintza duin baterako. Inork ezin du, zalantzan jarri zerbitzu publiko bat ematen dugula. Lan baldintzak kudeak eta publikoko zentroetan lan egiten duten langileekin parekatzea eskatzen dugu. Egoitzetako langileak borrokan. Funtsezkoak gara.